Haupa, Maio Arber naiz, eta 582 metroz goiti filma egin dut. 582 metroz goiti Itoizko urtegia du izpide. Filma hor hasten da, 582 metrotako kotan, hori izan zelako erabakitzen zuena zer urperatuko zen eta zer ez. Orduan, filmaketa garaian, ni konturatu nintzen, zifra horrek, paper baten gainean jarritako zifra bat zela, baina kriston eragina izan zuela zonaldeko, harri, ibai, herri eta biztanleen gainean, ez? Horrek eragin zuelako, hori, urperatuko zena eta zerez biziko zena eta itoko zena, nolabait. Orduan, filma hor hasten da uraren parean, baina gero hortik gora jotzen du. Bi pertsonen eskutik eta zaintzen dituzten animaliekin batera, eta nolabait Itoizko urtegiaren bazterretan geratzen den bizitzari begiratzen dio. Esango nuke, bi gauza gertatu zirela batera, alde batetik galdera bat neukala, nik nire barruan, eta galdera hori zela nola bizi gaitezkeen gaur hemen, gertatu zena gertatuta, eta jakinda uraren azpian gure bailara dagoela, ni bertakoa naizelako, nire herria ez zen ondoratu, baina oso gertu geratu zen uretatik, eta orduan nola bizi gaur egun zonalde honetan, hau ikusita, egunero ur hauek ikusita, eta jakinda hor lur bat badagoela, ez? Hori izan zen lehendabiziko gauza. Eta bestalde batetik, neukan ere gogo handia, geratu delako zonalde oso arraroa. Eta interesatzen zitzaizkidan bi gauza zituen paisai horrek. Alde batetik ederra zen, ura ederra delako, baina mingarria era berean. Orduan, iruditzen zitzaidan oso leku potentea zela, ez? Bi gauza horiek zituelako edertasuna eta mina era berean, ez? Eta hori filmatzerako garaian interesatzen zitzaidan, ez? Zerbait ederra filmatu, maite dudan zerbait filmatu, baina era berean mingarria den zerbait. Hortik hasi nintzen, eta bi gauza horiek lotuta, orduan abiatu nintzen zer motatako bizitza posible den leku hil horretan. Eta hori uztartu nahi du filmak. Besterik gabe, igual berezia dena, iruditzen zait izan daitekeela gerturatzeko modua, eta baita ere pertsona horiek daukaten mundu ikuskera agian, paisaiarekin eta animaliekin oso harreman estuak dauzkate, eta hor dago niretzat igual desberdintzen duena film hau beste batzuekiko, ez? Saiatzen ari nintzela animaliak, paisaia eta pertsonak plano berean jartzen nolabait. Zentzu horretan, zinemat esango nuke tresna bat dela. Munduarekin erlazionatzeko, mundua pentsatzeko, eta horretarako antropologiak asko lagundu dit. Heldu zen momentu bat, erabaki nuela zinema egin nahi nuela, baina ez nekien nondik egin zinema hori. Zer motatako zinema egin nahi nuen, zer kontatu nahi nuen, zergatik, eta zein zen nire erantzukizuna munduarekiko zinemagile moduan, ezta? Orduan, falta bat somatu nuen, edo behar nuen denbora bat horretaz pentsatzeko, irakurtzeko, erabakitzeko. Eta ikusantropologia ikastera joan nintzen, pasan urtean, Manchesterren, banekielako ere antropologian ari zirela eztabaida batzuk interesatzen zaizkidan gaien inguruan. Hori, animalien inguruan, naturalien inguruan, ekologiaren inguruan, eta horregatik erabaki nuen, eta uste dut hartu dudan antropologiatik direla beste tresna batzuk zinemari gehitzeko nolabait. Eta bi disiplinen
uztartzean edo elkartzean uste dut zerbait indartsua atera daitekela. Oso pozik, egia esan. Niretzat ohore bat da Filmoakeko katalogoan egotea, gainera lagunduta sentitzen naiz, ez? Bide honetan oso zaila dena eta garestia eta asko kostatzen dena zure lanak eta aurrera eramatea, eta gainera honetatik bizi nahi baldin badut, ikusiak izan behar dira eta distribuzio bat behar dut, eta orduan iruditzen zait oso aukera polita, bai. Ohore bat da, era berean. Niretzako oso garrantzitsua da lan hau hemen ikustea, esan nahi dut Euskal Herrian, ez? Euskal gizartea, batez ere nafarrak, asko sufritu eta segitu zuen Itoizko urtegiaren afera, eta iruditzen zait orain begirada bat botatzea atzera, baina orainetik, ez? Ze bizi dagoen orain bertan garrantzitsua dela, eta nahi dut jendeak ikustea eztabaida bat sortzeko horrelako makroobren inguruan, eta zergatik diren beharrezkoak edo ez, eta zer egin dezakegun beste modu batera. Uste dut zinemaldia erakusleiho izugarria dela. Ondala 82 metroz goiti bukatu nuenean, konturatu nintzen gauza asko kanpoan geratu zirela. Eta nolabait ere filma ez zela uretan sartzen, ez? Azkenean 582 metroz goiti zijoala. Eta uste dut beharrezkoa zela niretzako lehendabizi poliki-poliki sartzea, ze azkenean uste dut Itoizko urtegiarena oso mingarria dela askorentzat, eta baina, segitu nahi nuen horrekin lanean, ez? Zonaldeko norbaitek ikusi zuen filma eta esan zian, ez dugu oraindik dolua egin. Orduan, nolabait esan nuen, hori egia da, ez dugu egin dolu kolektibo bat. Azkenean, bakoitzak bere bakardadean eramaten du sortzen dion egoneza, edo dena delakoa, edo badaude dolu egiteko milaka modu, ez? Baina, iruditzen zitzaidan, dolu kolektibo bat egiteko agian film bat egin nezakela, ez? Hori gehiegizkoa da. Uste dut orain ari naizena egiten ez dela dolu kolektibo bat, baina hortik abiatu zen, eta film honek artxiboa dauka iturri, baina baita ere egungo irudiak. Orduan egungo irudiak, artxiboa, eta bestetik ere ametsak, jendearen ametsak. Ze ikusi nuen jende askok amesten duela oraindik urperatutako lurraldeekin. Orduan iruditu zitzaidan oso interesgarria, ez? Nola gure inkonszientean edo ametsetan gaudenean nola bueltatzen garen leku horietara, ez? Gure barnean daudela.